Afezina, bataz ere, gehien ja txikitetik, guain dela batzuk hasi zina bere gizan analogiko kamarakin, batzuk ja zuten, beste batzuk ja, analogiko asuntoa nahiko garestizien errebelatzeko eta nik kasun adibidez, utzi duen bolara baten nahiko luzea, eta gero guain digitala asuntokin, beste hartu dut asuntoa, eta guain poliki agia eta beste gaintzekok, eta mazketeia urte haunitz. Beti ditu paisakekok, mendik, animalik, erreka, zeruk, denetik. Batzuk badie neko beste erabateko mota diez, bat hau josun zertu batez iribitzen da, hola 3Dko argazki egiten, 360 grados, pixkoto da neko teknologiko asuntik hobenetakoa bengoa. Jendea, ez gaitu olako amesti ikusten, hemen etako ez dire olako amesten nabaritzen. Batez ere guk ibiltzen geha, hemen inguruntan bertizen barrenen, baztanen, hemengo herrik eginten ibiltzen batez ere gienezek gaitu dira gure antrek. Bakizuek gu abiltzea atxetik egin da gu jotek eta akabo, eta ez gaitu ikusten inguztien da, aia kezkatzea azten dire eta gienak horiek, etxeko antrek, gienak, holak kezkatzen direnak. Ikusi, guain dela urtea sortu zen, eta batez ere bat hemengo baztaneko josun zearteko bizkoa moituzun, horre tamaki gienak gazkinan asunton sartuta, hori urtea mazki, da horre bizkoa moituzun asuntua, bizkoa nonamen afizkinea bazan, da ziren lagunak eta sortu zen ikusi elkartea. Eta ze asmo ditu, asiran aski nindun egutegi bat, hori anfas medioz, bazituelako murrizketak hemen inguruntan bakizu nola asuntua, krisi asuntua. Eta, gaintzeko hemendik aurra, ingoitu, igual, hemengo esaten direnak, nola zuten da, un rari viejotos. Aurten asmoa digu txiko baina, ikusi barra nola gabiltzen dugu gure lan asuntukin da historikik, batez ere hori multzekea, astu burutan, astunez bakotxan bere balana badu, horruka elkartzekea larun batetan. Eta lehen esan dutzela gure handrek eta batzuta duten dineneko nahiko asarra.